hitzarmen duin baten alde azken greba eguna dute gaurko Arabako metaleko langileek, ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO eta SK sindikatuek piketak antolatu dituzte goizeko lehen orduetan eta gero Gasteizen Bilbo plazan elkartu dira guztiak protesta egiteko sektoreko lan hitzarmenak 25 urte daramatza aldatu gabe eta SEA patronalak negoziazioa baituta duela salatu dute langileen ordezkariek, behin eta berriro hain zuzen ere lan hitzarmen duina erdiestea dute helburu egun hauetako mobilizazioekin. Bertan, KPIaren araberako soldata igoera exigitu dute 14 ordainsarietan banatutako 1.400 euroko gutxieneko soldata jasotzeko. Lanaldiaren jaitsiera ere aldarrikatu dute pertsonak erdigunean jarri eta zaintza lanaketak kontziliazioa errazteko. Arratsaldeon guztioi pozik agertu dira sindikatuak greba egunetan jaso duten erantzunarekin, bestak bestela sindikatuko Joritz Iglesiasen arabera urduri ikusi dute patronala eta sektorean aldaketa egotea nahi dutela gogoratu du. Azkenengo eguna da, konbokatu ditugunetatik, 3. eguna eta esan behar dugu oso pozik gaudela, patronala oso urduri ikusten bai dugu, enpresetan presioa sartzen, zerbitzu minimoa jartzen, notak ateratzen inongo zentzuri gabe, beraz ikusten dugu patronala urduri dagoela eta hori lortu badugu pozik gaude, eta bestetik esan behar dugu sektore honetan inflexio puntu baten bila gabiltzala eta inflexio puntu hori lortzen ari garela eta horrekin esan bezala elatik nahi dugu sektorean aldaketa bat egotea eta aldaketa horren alde borrokatzen jarraituko dugu. Bestaldetik Euskal Herriko Eskubide Sozialen karta osatzen duten eragile sozial eta sindikalek manifestazioa deitu dute gaurko Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan prezioen igoerak eragiten dituen arazoak salatu eta premia handian dauden herritarren babesa aldarrikatzeko hala nola soldata zein pentsio duinak babes eta zerbitzu publikoen defentsa, energia publikoa eta aberastasunaren banaketaren aldeko neurriak arratsaldeko 7etan egingo dira Gasteizen Andre Mari Zuriaren plazatik abiatuta, Bilbon Arriagatik, Donostian Bulebarretik eta Iruñean bus geltoki zarretik. Eguerdiko magazinean Igor Arroyo LAB sindikatuko idazkari ondokoa izan dugu, gonbiatu nagusi gisa eta egungo krisi testu inguruan hartu beharreko neurriez aritu da entzun dezagun. Hazkunde mugagabearen garaiak amaitu dira. Argi dago planetaren mugak hor direla eta 2 aukera besterik ez dira geratzen. Lehenengo aukera da gutxi batzuen etekinak areagotzearren desjabetze politikak eta pobretze eta prekarizatze politikak ezartzea. Eta bigarren aukera da gehienon mesedetan birbanaketa politikak martxan jartzea eta guk deitzen diogu banaketa hirukoitza aplikatzea. Alegia, zaintza, enplegua eta ondasuna denon artean banatzea. Bestelako lerroburu batzuei helduta maiatzen 27 eta 28 Euskal Herria Bilduk bere lehen konferentzia municipalista egingo du Iruñan. Euskal Ezker Subiranistako alkate eta zinegotzien bilera da eta ehunka ordezkari eta tokiko kargu publiko bildu nahi ditu gobernantza eredu herrigilea, trantsizio energetikoa, gobernantza feministaren eredua eta etxebizitza dira bertan landuko diren zenbait gai entzun dezagun Onintzolega Euskal Herria Bilduko udal politiken arduraduna. Lehenengo eta behin ekoizpena dezentralizatzea, nola egingo dugu hori ezin da errez eta handiekin egin, baizik eta tokian toki adostasunak bilatuz, tokian toki proiektuak egokituz eta tokian toki herritarrekin batera lan eginez egin behar da. Eta horretarako zer hobe udalak baino, udalgintza baino, udalak dira pertsonengandik gertuen dauden instituzioak eta uste dugu guzti hori baliatu egin behar dela. Konfiantza guzti hori eraiki, konfiantza guzti hori erabili, komunitateak beraiek jarri etorkizuna eraikitzera eta horretarako indarra jarri behar dela municipalismoan bertan. Eta politikan murgilduta Espainian, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak zenbait neurri iragarri ditu Pegasus espioitza sistemak eragindako krisi aldiari aurre egiteko. 3 neurri dira zehatz-mehatz eta laburbilduz, CNIaren barne eta kanpo kontrola areagotu eta sekretu ofizialen lege aldatza izango dute helburu hain zuzen ere. Sánchezek agerraldia egin du ostegun honetan Kongresuan Pegasus programa informatikoaren bidez egindako espioitza kasuei buruz azalpenak emateko hitzaldiaren hasieran PPrekin lotutako ustelkeria kasuen errepasoa egin du gainera, aldarrikatu du gobernu espainiarrak beti kolaboratu duela justiziarekin eta demokraziaren berritzerako konpromisoa berretsi egin du. El Gobierno va a aprobar una nueva ley de información clasificada, también denominada de secretos oficiales, que va a sustituir a la vigente que está aprobada, señorías, en el año 1968, es decir, durante la dictadura.
Y, en segundo lugar, les anuncio también, señorías, que el Gobierno reformará la Ley Orgánica Reguladora del Control Judicial del CNI en la línea de las recomendaciones del Defensor del Pueblo. Por eso creemos necesario también alinear la Directiva de Inteligencia al marco de la Estrategia de Seguridad Nacional aprobada en el año 2021. Tal y como se recoge en dicha estrategia, es necesario aumentar las capacidades de los servicios de inteligencia españoles frente a los ataques de los servicios de inteligencia hostiles, especialmente, vuelvo a mencionar, el ciberespacio. Laster itzuliko gara Espainiako Kongresuko ezbaiekin, arinago baina badira beste lerroburu batzuk aipatzeko. Maiatzaren 20an hasi zen Arredadeg Bretañako korrika laster burutuko ditu. 2022 kilometroak bretoiera sustatza eta horretarako dirua biltzea helburu duen lasterketak alegia. Korrikaren atzeko ekimena da 2008an sortu zutena. Bretañako irakasle batzuk Arrigorriagako institutuarekin izan zuten harremanaren ondorioz maiatzaren 28 bitartean lekukoa elkarri pasako diote Bretañako 340 bat herritan. Bada lasterketaren inguruan gehiago jakiteko konexioa egin dugu EkiR kazetariarekin, Bretañan baita bera, Karaez herrian, ekimena lehen pertsonan bizitzeko. Antza badu, besteak beste korrikatik inspiratu zirelako Arredadeg sortzeko, Euskal Herria eta Bretañaren artean aspalditik izan dira loturak eta funtsean hainbat aldarrikapen eta hainbat borroka konpartitzen direnez, hainbat arlotan antzekotasunak aurkitu daitezke eta nolaz baitere Arredadegek litzateke bretoiaren aldeko korrika. Desberdintasun bat izan daiteke Euskal Herrian ez bestela hemen ez dutela helduen euskalduntzeari bakarrik lotzen, baizik eta bretoiaren inguruan diren eragile ezberdinen diruztatzeko, finantzaziorako erabiltzen dutela Arredadeg lehiaketa eta dimentsio mailan ere erran genezake barra da, dimentsio pixkat apalagoa duela oraingoz. Eta hizkuntzez lerroburuekin bukatzeko Galikoa Ipar Irlandako hizkuntza ofizial bilakatzeko lege proiektua aurkeztu du Londresek. Proposamenak aitortza eta babesa emango dio irlandar hizkuntzari eta eskozieraren garapena sustatuko du Ipar Irlandan. 3 erakunde sortuko dituzte horiek bermatzeko, tartean identitatearen eta adierazpen kulturalaren bulegoa. Irlandako gaelikoaren aldeko ekintzaiek historikotzat jo dute erabakia hizkuntza hori. Ipar Irlandan ofiziala bilakatzeko lege proiektu bat aurkeztu baitu Erresuma Batuko gobernuak aspalditik esperotako proposamena zen eta Londresek azaldu legez helburutzatu aitortza eta babesa ematea irlandar hizkuntzari eskozieraren ere neurriak aurre ikusten ditu dokumentua onartuz gero hizkuntzari gutxiengo nazional gisa aitortuko bailukete Ipar Irlandan. Lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari hitzarmen duin baten alde azken greba eguna dute gaurko Arabako metaleko langileek, ELA, Comisiones Obreras, LAB, PUSO eta SK sindikatuek piketak antolatu dituzte goizeko lehen orduetan eta gero Gasteizen Bilbo plazan elkartu dira guztiak protesta egiteko Estilana lankide izan da bertan. Lanuzteen 3. eguna dute gaur Arabako metalgintzaren sektorean, 18an bezala manifestazioa abiatu dute Gasteizko Bilbo plazatik eta goizean goiz piketeak izan dira hainbat enpresatan aurreko egunei jarraituz. Egun horretako piketeetan izandako eraso matxista salatu nahi izan dute greba egunak antolatu dituzten sindikatu guztiek. Arabako metalak hitzarmen duin baten alde jarraitzen du borrokan. ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO, ESK eta CGT sindikatuek deitutako lanuzte egunen 3. da gaur, negoziazioek jarraitzen duten bitartean. Aurreko egunetako ekintzak errepikatu dituzte goizetik eta piketeak izan dira besteak beste Mercedes eta Sidenor enpresetan. Bilbo plazatik abiatu da 11:30 manifestazio jendetsua. Horrez gain, lehen aipatutako sindikatuek lanuzteen 2. egunean hilaren 18an Mercedes enpresako pikete informatibo batean izandako eraso matxista salatu dute. Azaldu dutenez, piketean zegoen gizon batek keinu eta iruzkin sexualak egin zizkion bere lanpostuan zegoen emakume langile bati. Horren aurrean, gaitzespena adierazi dute sindikatuek eta gogoratu dute ez dela egoera isolatu baten ondorio soila, baizik eta emakumeek jasaten duten egiturazko indarkeriaren ondorioa. Era berean, borrokaren esparrua emakumeentzako gune segurua izatea aldarrikatu dute. Pozik agertu dira sindikatuak greba egunetan jaso duten erantzunarekin. ELA sindikatuaren arabera patronala urduri ikusi dute eta era berean sektorean aldaketa egotea nahi dutela gogoratu dute.
Azkenengo eguna da, konbokatu ditugunetatik, 3. eguna, eta esan behar dugu oso pozik gaudela, patronala oso urduri ikusten bai dugu, enpresetan presioa sartzen, zerbitzu minimoa jartzen, notak ateratzen inongo zentzuri gabe, beraz ikusten dugu patronala urduri dagoela, eta hori lortu badugu pozik gaude, eta bestetik esan behar dugu sektore honetan inflexio puntu baten bila gabiltzala, eta inflexio puntu hori lortzen ari garela, eta horrekin esan bezala elatik nahi dugu sektorean aldaketa bat egotea, eta aldaketa horren alde borrokatzen jarraituko dugu. Laben ustez, sektoreak eman duen erantzuna sekulakoa izan da, izugarria izan da, zerbait historikoa egiten ari da Arabako sektoreko, Arabako metaleko sektorea. Uste dugu sektorea konprometituta dagoela, konpromiso tinkoa daukala, ambizioz eta determinazioz atera dela grebara, mobilizazio jendetsuak egiten ari dira, baina ilusioz ere zerbait oso handia egiten ari dira. Ostegun honetan gainera Bizkaiko metaleko sindikatuek eta patronalak 8. bilera egin dute, bertan negoziazio maila osatzen duten 4 sindikatu nagusiek eta sektoreko gainerako sindikatuek osatutako plataformak patronalaren blokeoa utzi eta benetako negoziazioa bultzatu nahi dute. Hala azaldu dute bart prentsaurrekoan Elako Mikel Etxebarriak, Labeko Iratxe Azkuek, Komisiones Obreraseko Marta Ayalak eta UGTko Jose Maria Rojok, SK, CGT eta Usoko militantekin batera egin dute prentsaurrekoa, eurek plataforma osatzen baitute. Patronalak negoziazioa desblokeatzen du eta benetako negoziazioa aktibatzen da, edo sektoreko langile guztiei dei egingo diegu beraien enpresetatik eta kaletatik exigitzeko. 2019 egin genuen eta beharrezkoa bada berriro egingo dugu. Sektore honetan ere, metalean, gero eta indar handiagoz agertzen ari da langile pobrearen figura. Izan ere, naiz eta enplegua eduki, ezin da iritzi hilaren amaierara kasu askotan, gehiegitan. Sortzen den, aberastasunaren bidezko banaketa exigitzen dugu Bizkaiko metalean. Problema del amianto y mejoras en las indemnizaciones por incapacidad y muerte derivadas de accidente de trabajo y enfermedad profesional. Otros puntos como regulación del teletrabajo, medidas... El convenio sectorial... Bestaldetik Siemens Energiko goi mailako ordezkariek eta Eusko Jaurlaritzako ekonomia garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak bilera egingo dute gaur multinazional alemaniarrak Siemens Gamesa enpresaren 100% erosteko eskaintza egingo zuela iragarri zuen astelehenean, zati bat baduia da, eta horren inguruko xehetasunak azaldu dizkio Arantxa Tapia buru duen sailari gaurko batzarrean. Bingen Zupira Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak astearteko gobernu bileraren osteko prentsaurrekoan adierazi zuenez, Gamesak Euskadin etorkizuna baduela defendatuko du gobernuak bilera honetan. Horrez gain gaineratu zuen Siemens Gamesa erosteko eskaintza publikoa egiteko asmoa zuela, jakinarazi ziola enpresak Arantxa Tapiaren sailari albistea ofizial egin aurretik. Siemens Gamesak etorkizuna duela Euskadin eta horren alde lan egingo dugu. Eta esaten dugunean etorkizuna duela esan nahi dugu lehenengo eta behin, energiaren arloan gertatzen ari diren aldakuntza guztiek inoiz baino garrantzi gehiago ematen diote energia berriztagarrien arloari. Eta gainera orain arte behintzat Siemensen bitartez Gamesak Euskadirekin izan duen konpromisoa nabarria da. Gaiz aldatuta berriz, Nafarroa eta Gipuzkoa artean 431 elektrizitate dorre eraiki nahi dituzte, horren aurka protestak egingo dituzte datozen igandean, Barasoain eta Gabiria artean. Hala Gipuzkoaragoa Zudan Arbeo lankidea bertan baiago, berarekin egingo dugu orain konexioa, balduzu informazio gehiagorik udane. 80 metroko 431 elektrizitate dorre eraiki nahi dituzte Nafarroako Barasoain herritik Gipuzkoako itsasoraino. Bertan den elektrizitate zentraleraino eta goi tentsioko lineak 72 kilometro inguru izango ditu.
Espainiako elektrizitate sareak eta forestaliak nork bere aldetik eraikin dituzten Goitentzioko lineak Orbaibar eta Goierri baiaren artean elkartuko dira, ekialdetik mendebalderantz Nafarroa zeharkatu eta Gipuzkoaraino. Eta horren aurka Lurkide izeneko hitzarmena sinatu dute herri horietako 182 elkartek. Hori hala, maiatzaren 29an igande honetan protestak egingo dituzte Orbaibar eta Goierrin, Barasoain eta Gipuzkoako Gabiria artean, eta bertan Lurkide hitzarmeneko sinatzaileek adierazi dute Mehatxu Larriko proiektuak direla Goitentzioko linea hau eraikitzeko proiektu horiek Espainiako elektrizitate sarearena eta forestalearen proiektuak, eta adierazi dute Mehatxu Larriak direla bai ingurumenarentzat, bai bertan bizi diren animalientzat, bai gizakiontzat. Hori hala, Gabirian kaltetutako batekin topo egin dugu eta ona hemen esan diguna. Nahiko zuzenen ikutzen digu, bazati familikoan, ere emaztea eta koinadun baserrin oso bertutio, dijo, zapata bat, zugarrizko postea hemen dijo, eta nik niri iruditzen zat, ingurue izurrozea dela, eta gainea osasuneako ezin daikela oso nahi izan etxentio hain gertu jotea. Entzun dianez, 150 metro inguru dijolako alta tensioko lineoitako bat. Eta berez terrenoire zati handi bat kentzen dio, baina batzuri ez da jasola ze kentzen diozun. Basarri dauken terreno bentsunetako zati bat kentzen die. Bestelakoan, udan elikadura, burujabetza eta agroekologia bultzatu nahi dituen Lurtaro elkarteak mahai inguru bat antolatu du arratsaldean Tolosan. Zer landuko dute bertan? Lurtaro elikadura burujabetza bultzatzen duen kooperatibak mahai inguru bat antolatu du ostegun honetan Tolosako zerkausian arratsaldeko 6:30. Gaurko errealitatetik begira agroekologia landuko dute bertan, eta Euskal Herri osoko abeltzen eta nekazariak izango dira mahai inguruan. Aipatzekoa gainera, Lurtaro kooperatibak bazkidetza kanpaina martxan duela, eta Mai Sarasola kidarekin izan gara, berak azaldu digu zertan den proiektua eta kanpaina. Elikadura burujabetzan oinarritzen den proiektu bat landu dugu, nun kontsumoa kolektibizatuko den edo kontsumoa antolatuko den, erosketak egiteko gune bat edo egongo den, baino baita ere ekoizpena antolatzeko gune bat, Eta enaren horrek badauka pixu berezi bat eta pixu handi bat guretzat, elikadura burujabetza agroekologiatik ulertzen degulako, eta guretzate daukagun erronka handia edo hori delako, Lerroburuetan aipatu dugu Ziti Zenlap ikerketa zentroak bere txosten argitaratu eta hilabete baino gehiago igaro denean eman ditu Espainiako gobernuko presidente Pedro Sánchezek aferaren inguruko lehen azalpenak. Euskal Herria Bilduk, Errezek eta Junts per Kataluniak hala eskatuta, CNI, Espainiako zerbitzu sekretuek aitortutako zelatak defendatu ditu presidenteak eta gainerakoekin zerikusirik ez dutela gehitu. Aldarriztatzak ere gogoratu ditu 1978ko sekretu ofizialen legea eta CNIren kontrol judiziala arautzeko legea erreformatzeko asmoa adierazi baitu. Resulta evidente, señorías, que en 2015 o de 2015 a 2020, con la declaración unilateral de independencia en el Parlamento de Cataluña en el año 2017, y los sabotajes provocados, recordémoslo, en muchos puntos de Cataluña, o los incendios en la ciudad de Barcelona, tras la sentencia del Tribunal Supremo a los líderes independentistas del Procés en el año 2019, la crisis fue fuente de una enorme preocupación para la seguridad nacional. De ahí que en el marco de la Directiva de Inteligencia, los servicios que se ocupaban de la misma propusieran y el juez acordara las medidas oportunas. Pero, como he dicho anteriormente, el Gobierno no conoce, no decide sobre las decisiones operativas de los servicios de inteligencia. Eso, señorías, ha podido pasar en otro momento, con otro Gobierno, como hemos visto, pero jamás ha pasado con este Gobierno desde que yo soy presidente del Gobierno y les garantizo que no pasará.
Kongresutik iritsitako beste berri batzuei helduta berriz, hizkuntza gutxituen eskubideak bermatzeko helburuarekin diputatuen kongresuaren araudia aldatzeko proposamena aurkeztu zuten atzo, Euskal Herria Bilduk, RC, Genkomuk, Podemek, Juntzek, Jaiotak, PDKtek, KUPek, BNGak eta Konpromisek. Egitasmo horrekin euskarak, katalanak, galegoak, aragoierak eta asturierak jasaten duten diskriminazioa alde batera utzi eta kongresuan hizkuntza horietan hitz egiteko aukera izan nahi dute. Horren arira Euskal Herria Bilduk adierazi zuen hizkuntza guztiek erakunde publikoetan eskubide berberak merezi dituztela. Proposamena arrazoitzeko orduan Espainiako Konstituzioa erabili dute, horrek Espainiako estatuko hizkuntza guztiak babesteko nahia azaleratzen baitu ez, Espainiako Konstituzioa bakarrik Senatuaren araudian egindako aldaketak ere hartu dituzte argudio gisa, izan ere moldaketa horiek eginez Senatuko goi ganberan gaztelaniaz gain beste hizkuntza ofizialetan ere hitz egiteko aukera izango lukete. Zehazki egin duten proposamenaren bidez 1992ko otsailaren 10 diputatuen kongresuko araudia aldatu nahi dute. Bestak beste 6. artikulua moldatu nahi dute eta horrela diputatuek kongresuko eta batzordetako osoko bilkuretan parte hartzeko eskubidea izango dute, beren autonomia erkidegoetan aitortutako edozein hizkuntza ofizialetan era berean parlamentuarekin zerikusia duten idatzi eta agiriak hizkuntza horietan aurkezteko eskubidea izango dute. Horrez gain gardentasuna hori eskatu zion atzo Pozu eta Euskal Herria Bilduko diputatuak Isabel Rodríguez Espainiako lurralde politikako ministroari diputatuen kongresuan izan ere, Nafarroak 2021ko abenduaren 31an eskuratu behar zuen trafiko eskumena, baina atzeratu egin zuten arrazoi teknikoak direla. Medio hori horrela, Pozuetak eskatu zion Espainiako gobernuari ausarta izateko eta emandako hitza betetzeko. Que su gobierno pretende que sea Navarra quien asume los costes del personal de la Guardia Civil de Tráfico hasta que se materialice esa transferencia en su totalidad. A ese cálculo económico es a lo que llaman problema técnico. Y segunda, hay presiones internas en el Ministerio del Interior provenientes de la Guardia Civil que están impidiendo la firma de esta transferencia. Actúe con transparencia y sea clara a la ciudadanía navarra. No se escuden en la complejidad y expongan los motivos. Sean valientes y cumplan con la palabra dada. Muchas gracias. Señora ministra de Política Territorial. Gracias, presidenta. Lo que hizo que esta transferencia se pospusiera a aquel mes de diciembre al que me refería es que adelantamos otra de ellas, que tiene que ver con las cosas de comer y fue la del ingreso mínimo vital. Así que seguiremos trabajando para una mejor gestión del tráfico y además lo haremos con más agentes de la Guardia Civil, como ya estamos haciendo en Navarra. Madrilgo kontuekin bukatzeko ostera Nafarroako abiadura handiko trenaren eta Euskal Y-aren arteko lotura eztabaidatuko dute Madrilek eta Nafarroako, Arabako eta Bizkaiko zein Gipuzkoako kohesiorako kontseilariek ez du zehaztu zer egunetan, baina Raquel Sánchez garraio mugikortasun eta hiri agendako ministroak jakinarazi du uda baino lehen elkartuko direla. Ministroak esan bezala, argi dago azpiegitura handiek desadostasuna sortzen dutela gizartean eta egoera hori konpontzeko helburuz bildu nahi du. Hemos multiplicado 2,3 veces, el presupuesto que ustedes y que usted apoyaba. Pero lo que todavía es más importante, yo creo que es también necesario señalarlo, mantenemos una excelente relación con la Consejería de Cohesión Territorial del Gobierno de Navarra y también del Gobierno del País Vasco para, entre otras cosas, poder resolver y definir cuál es el trazado de las infraestructuras ferroviarias, cuál es el trazado que, desde luego, debe resolverse para hacer posible esa conexión entre Pamplona y la Y vasca. Kongresu Espainoleko kontuak horrela Gasteiz aingo jauzi orain, ernaiko dozenaka lagunek errepidea oztopatu dute gaur goizan Gasteizko legebiltzarraren aurrean. Ekainaren 4an ez daituzte gelituko lelopean egingo duten manifestaziorako deia egiteko baliatu dute protesta. Bilbon egingo dute mobilizazio hori arratsaldeko 5:00 plaza eliptikotik abiatuta eta salatuko dute ekainaren 15ean 7 gazte epaituko dituztela. Ertzaintzak eta fiskaltzak abiatutako azpijoko polizial baten ondorioz zeuden aburuz. Gaur, Ernaiko kideok Gasteizko legebiltzarrera etorri gara, ez gaituzuela geldituko aldarrikatzeko. Jakin badakigu gure buruak defendatu eta gure
egoera prekarioa iraultzeko kaleak hartu eta borrokatzea baino ezin dugula. Norabide honetan, 2021ko maiatzaren 7an kaleak hartu genituen, eta hemen barruan dauden Erkoreka, Urkullu, Mendia eta Eusko Jaurlaritzako gainontzeko kideek Gazteon aldarri eta beharrei uko egin eta ertzaintza gu jipoitzera bidali zituen. Totalean, 8 gazte atxilotu eta beste 60 zauritu zituen. Horren atzean, helburu argi bat zegoen. Haien erantzunkizuna estali eta gazte borroka geldiaraztea. Baina ez duten lortuko, ez gaituzue geldituko. Eta horregatik, ekainaren 4an kaleak hartzera goaz berriz ere. Gazte talde batek borrakadak eta pilotakadak salatu ditu igande goizan Iruñeko La Vuelta del Castillo parkearen inguruan izandako istiluetan. 3 pertsona atxilotu dituzte agintaritzaren agentearen aurkako atentatuengatik. Bertaratutakoek salatu dutenez, Iturramako jaiak zirela eta festan zeudela poliziak haien aurka kargatu zuen. Gauzak horrela, Ander Diaz jai batzordeko kidarekin konexioa egin dugu gaur eta jai herrikoien testuinguruan Iturraman gertatutakoa egiten duten irakurketa azaldu digu. Pues guk ez dugu bat ere onartzen halako jarrerarik eta batez ere alde batetik ez ziren behar genituenean azaldu eta bestetik behar ez genituenean bai azaldu zirela eta gainera modu horretan. Ez da gaitu harritzen ze badakigu nolakoa den UPN-ren estiloa eta jaierrikoien kontra edo traba jartzen dituzte urtero egon direnean. Orduan, beti ere saiatzen dira gure arrakasta nolabait estaltzen edo itzaltzen, baina hala ere gure mezua argita garbi eta esaten dugu oso arrakastatsuak izan direla eta nabaria izan dela jende guztiaren parte hartzea. Ordea Navarra Sumaren kudeaketa oso kezkagarria izan arren Euskal Herria Bilduren ustez aurtengo Sanferminak inoizko onenak izango dira herritarrentzat. Prentsa aurreko bidez azaldu dutenez, naiz eta maila etengabe aritu den Sanferminetarako berri faltsuak ematen, berez bere udal kudeaketa txarra eskuratzeko oraindik gauzak zuzentzeko epea badago. Herri mugimendua mespretxatzea leporatu diote hiriko alkatari eta indarkeria matxistaren inguruko adostasuna apurtzaren errun jo dute ere. Lehenik eta behin, udal gobernuari, deia egiten diogu, gaur salatu ditugun jokabideak alde batera uzteko eta kontsentsuak berriro berreskuratzeko. Sanferminetako mahaian, emakumearen kontseiluan eta gainerako foroetan. Eta bigarren deia, bigarrenik, hiritarrei eskatu nahi diegu Sanfermin hauek haien bizitzako berezienak egin ditzaten. Pandemia dela eta 2 urte Sanferminik gabe egon gara eta horixe merezi dugulako. Horrela izango dela, ziur gara eta horrezegatik eskerrak eta zorionak eman nahi dizkiegu aldez aurretik. Jaien bueltako albiste hauekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Daroanen izar artean abestiarekin agurtuko zaituztegu, horrela gustatuko zaizuelakoan, besterik ez uraletik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte.